Arratsaldeko zazpirak izateko 16 minutu falta diren honetan Realaren inguruan hitz egin behar dugu gaurko bideoan. Izan ere, denok dakigun bezala, asteartean porrot mingarria jasan zuten txuri urdinek eta zaleak orain artean horixe barneratzen aritu dira eta batzuk oraindik ere barneratzen arituko dira. Gau magikoa, espero zen anoetan partida aurretik ere taldeari egindako ongi etorria behar bada etzen esperotakoa izan, baina ederra izan zen. Gerora ordea irteera goizeko ordu batak buelta horretan oso bestelakoa izan zen sarrera baino. 120 minutu iraun zituen norgehiagokak, gero penaltietara joan ziren, penaltietan Mallorcak 5 sartu zituen eta Realak 4. Oinarrizkoena edo horixe da. Mallorcak 5 eta 4 irabazi zuela penaltietan eta honen bestez, Balear Uharteetako taldea kopako finalean izango dela aurten. Realaren inguruan ordea oso bestelako gauzak esan behar dira. Alde batetik, momentuz, ezin daiteke esan denboraldi ikusgarria egiten ari denik, ez? Denboraldi ikusgarria egiten ariko balitz. Une honetan kopako finalean egongo litzake, ziur aski, baina 1000 faktore direla eta ez du lortu horixe, eta benetan, esan bezala, mingarria da egin batean, baina orain inoiz baino gehiago taldeari autokritika egitea egokitzen zaio. Aukera asko, utxe egin ditu Realak kanporak eta honetan, Umar Sadiken Mallorcako 3 aukera horiek, Brais Mendezek aurrekoan penaltiz Real aurreratzeko aukera izan zuena, Kieran Tiernik ahoko zuloan penalti puntua baino pixka bat aurrerago atezaina salduta zegoela eduki zuen hori. Gauza asko hartu daitezke, baina baita ere noski beste aldea ere begiratu behar delakoan nago, eta alde hori minartutako jokalariena da. Ander Barrenetxea, Mikel Oyarzabal, jokalari oso garrantzitsuak, ez dira egon kanporaketako norgehiagoka batean edo bestean, batetik bai. Ander Barrenetxea ez da egon norgehiagoka honetan, lehengoan Villarrealen aurka 7. minutuan aldatu behar izan zuen Imanolek, pentsatzen genuen behar bada 7. minutuan aldatu izan hori erreserbatzeko edo izan zitekeela, baina etzen inondik inora horrela izan, eta ondorioz atzo, eran egun, anoetan ez zuen egoterik izan Ander Barrenetxeak. Hor noski, alde batetik Realean egalak falta zirela ikusi zen, Takeku Oren egaletik bai, Japoniarrak sortzen zituen aukerak, sortzen zuen arriskua, baina ez behar bada behar bezain beste ezta, eta beste aldean oraindik ere egokitu ez den Arsen Zakarianek, ez zuen bere eguna izan, ez Arsen Zakarianek eta ez Andre Silbak, Mallorcaren aurkako norgehiagokarako garrantzitsuak izatera deituta zeuden bi jokalarik ez zuten inondik inora ere euren eguna izan. Argatik, Reala salduta ibili zen, Mallorca esango genuke norgehiagokaren zati handienean behintzat oso eroso aritu zela, eta, kolpe gogorra izan zen, zaplasteko ikeragarria, Realarentzat, handiagoak ere noski bizi izan ditu, bai jeitxierak, kopan ere Lleidaren aurka kanporatua izan zen urte batean, Kordobaren aurka ere, hau da, maila baxuagokoak ziren taldeen aurka kanporatua izan da, baina egia da astearteko aukera bakarra zela, ez? Asteartean irabazteak esan nahi baitzuen, apirilaren 6an, Sevillan, Kartuja futbol zelaian izango zela Reala, Sevillan gainera zaleen aurrean, ez? 2020ko arantza hori ateratzeko, Atletiken aurka jokatutako final horren arantza ateratzeko, baina ez da posible izango hori,
eta ondorioz Mallorca zoriontzea besterik ez zaie geratzen txuri urdinei, eta orain zer, hau hemen ezin da drama handirikan egin, kopako finalerdietara iristea gauza handia da, egia da, bi ikuspegiak behiratu behar direla, bainoski gauza handia dela, baina baita ere, ligan ia itxieran dagoen talde batek kanporatu egin duela Reala, eta hori noski inoren, inoren kinieletan etzen sartzen, baina horrela futbola, gauza batzuetan oso polita, besteetan berriz gurutze bide latza eta Realari gurutze bidea egokitu zaio orain Mallorcaren aurka, orain gainera denboraldiko fase garrantzitsuenean sartuta dago, larun batean norgehiagoka garrantzitsua jokatuko du Sevillaren aurka, gero PSG etorriko da, norgehiagoka horretara presiori gabe irtengo dira txuri urdinak, eta are gehiago aste artekoa, eta gero nik uste are gogo gehiagorekin irtengo direla ezpaitute zertxo ere galtzeko eta dena irabazteko, eta Paris Saint-Germainek alderantziz, Paris Saint-Germainek asko du galtzeko eta ezer gutxi irabazteko joaneko norgehiagoka ikusi ondoren, baina kontu Reala ez da favorito irtengo noski Paris Saint-Germainen aurka, baina batek daki zer gertatuko den, espero den bakarra noski anoetan Mallorcaren aurka egon zen ainako giroa edo gehiago egotea, Mallorcaren aurka 35.000 joan baitziren, hemen beteka da, espero da, nik uste. Eta horixe, orain burua altxa, horixe egokitzen zaie txuri urdinei, liga oraindik ere luzea da, txapeldunen liga, espero du, beste bi norgehiagoka jokatzea, baina oso zail dago, kopa amaitu da, eta txapeldunen ligan kanporatzen bada Reala, hortikan aurrera da ligan Europan sartzea izango da xedea, astero norgehiagoka bat, eta jokalariei hori ere nik uste ongi etorriko zaiela, buru aldetik eta baita noski Imanoli ere oso ongi etorriko zaio norgehiagoka bat edukitzea astean, horrek esan nahiko baitu jokalarien errekuperazio epemuga handiagoa izango dela, eta hori ere behar du Realak. Hauxe beraz, esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango duzu, bitartean ongi izan, agur.